Ibai Maritxelar Urkia naiz, errenteriarra, eta Txakurrak Euripean erakusketa aurkezten dut Reina Aretoan martxoaren 9 arte. Azken urteko lanak, pixkat aldaketa batean edo ikusten dut nire lana, betiko figurazio espresionista batetatik tamaina handiagoko lanetara pasa naiz, eta nire pintatzeko prozesua ere nola nahiko impulsiboa den, agertu dira paisaiak, agertu dira animaliak, eta horietako batean agertzen da txakur bat, lainopean, euripean, eta erakargarri iruditu zitzaidan erakusketan ikusiko dana laburtzeko edo. Erakusketan ikusi ahal izango duzuena da batez ere pintura, azken urte terdian, 2 urtetan egindako lanak, pixka nire bilakaera ere ikusten dana, tamaina ezberdinetakoak eta nahiko pintura koloretsuak edo nahiko biziak, eta maskarak, zeramikaz egindako maskarak, antzerkiarekin ere daukadan loturaren isla edo izan daitezkeenak. Eta erakusketaren barruan, martxoaren 6an, aurkeztuko dugu Xabier Gantzarainen Zuloa, liburua, nire sortze prozesu honetan eraginkorra izan dana edo inspirazio izan dana, eta Xabierrekin daukadan harremanagatik eta aurkeztuko dugu bere liburua eta erakusketaren inguruko edo mahai inguru bat. Martxoaren 6an, arratsaldeko 6tan. Guztiok gonbidatzen zaituztet edo animatzen zaituztet erakusketa ikustera, nire azkeneko lanak dira eta ilusioz eta plazerra handiz egina izan da, eta espero dut zuek ere nik bezain beste gozatzea.